Goaz, esan bezala gaur gurekin Unidas Podemosen diputatua Espainiako Gortetan eta Bizkaiako ordezkari Roberto Uriarte jauna. Uriarte jauna, egun ongi etorri euskal telebistara. Galditu nire kontu honi buruz, ez? Azken batean pandemiaren kudeak eta desberdinak azaleratu direlako Madrilgo erkidegoan Espainiako gobernuaren aldetik beste eredu bat bestelakoa xestrak eta eztabaidak egon dira. Balioko du nolabait ere harreman hori goxatzeko, gaurko elkarrizketa saio horrek edo bilera horrek? Bueno, ia zer gertatzen den, ia zer datorren ez da. Importantea da, hau esterreza Madrien biziz izan ezten persona batentzako ulertzea zer gertatzen den Madrien eta nolako egoera duen. Normalean nolako hiri handi-handietan egoten dira zirkulo konzentriko batzuk non jente aberatzagoa edo jente langilea bizi den hausune desberdinak, baina Madrien nahiko gauza berezia gertatzen da eta da, hegoaldean bizi direla nolabait hausune langile guztiak. Eta hau, han egon egin behar da ikusteko hango metro linea batzuk esate baterako lehen linea edo hirugarrena hegoaldetik datozena erdialdera lan egitera, nola etorri diren hilabete hauetan. Ez sinistekoa zen. Inoizotan sartu naiz metroan eta atera behar zen posible. Ez dauka zer ikusik esate baterako Bilbo bateko metroarekin. Beste mundu bat. Han sartzea zen zorakeri bat eta jente asko egon da hor egunero sartuta batabesteren ganean sardina bezala eta bueno, horren ondorio batzuk egon dira eta orain politikari batzuk esan dut eske bizimodu batzuk edo portakera batzuk edo ez dakit ohitura batzuk dituzte pertsona batzuk, ohitura batzuk, inori ez zaio gustatzen olan joatea lanera goiz guztitan, goizeko 7 edo 8 joatea holako metro ganezka datozen metroetan, baina horla egon behar izan dira eta orain dagoen egoera, ezta? Gauzak zuzendu edo konpondu edo pizkate bigundu egin daitezkela, bai, egia bada zen ikusteo herritarrek eskatzen dutela ja denon artean gauza partekatzen eta kolaboratzen hastea eta bakoitzak aduen guztia jartzea gauzako betzu. Eta ala bera mesedetan izango, ez? Eta alako meni. Gainontzan aurrekontu negoziaketa, ez? Espainiako gorteetan, Espainiako gobernuaren bueltan eztabaidagai. Elkarrizketak hasi dira, ez? Baina eduki konkretu ez baino, esaten delako ez dagoela zirriborro argirik oraindik ere alderdi eman zaienik, beste zerbait buruz hariko dira hizketan, ez? Ez dakit epe luzeagoko beste kontu batzuei buruz hitz egiteko garaia ote den, oraindik aurrekontuei buruz berari hizketan hasi espaldin badira, zeri buruz ari dira hizketan? Bueno, niretzat badago txikikeriak aparte utzita, niretzako badago arazo zentral bat importantena, eta da ia krisi honetatik aterako garen beti-betikoek ordainduta, beste batzuk ordainduta baita euren partea, ezta? Orduan, niretzat punturik importantena zentralena da fiskalitatea. Benetan, eta bazirudien hori baztertuta geratzen zela, eta hori etzela momentu honetan ez dakite adarretik hartuko, eta badirudi azken zerak esaten duten ez hori negoziatzen dira eta posibilitatea dagoela nolabait Europako iparraldeko estatuen antzeko fiskalitate baterantz jotzeko, eta ez jarraitzeko badaukagun fiskalitate atzerakoiarekin. Orduan, nik uste dut beti krisiak eta krisi gogorrak izan beharko liratekeela baita ez dakite aukera edo oportunitate bat gauzak aldatzeko, eta nik uste dut daukagun fiskalitate tertzermundista honetatik ateratzeko sasoia dela eta nolabait baita solidaritate neurri batzuk sartzeko beti krisi handietan gertatu diren. Pentsa ezagun lehen mundu gerran estatu batuetan 80% zergak jartzen zirela eta krisi handia daudenean benetan multimilionarioak direnak eta ez dakitenak zer egin ere dauzkaten fortuna izugarriekin, eta hori ez da gertatzen bakarrik beste leku batzutan, hemen Euskal Herrian ere badaude olakoak 2.000 milioi euroko fortuna dituztenak, hauek neurri baten eurek ere esku bat botatzea eta ez ustea dena beti herritarren edo familia langileen... Eta zenbat ordaindu beharko lukete, aberats handi horiek? Importantena ez da bakarrik ze puntu justutan jartzen garen, igual hori ikusi egin beharko da, lehen pausuan ezin da nahiko genuken guztia, baina bai importantea da horretaz hitz egiten hastea eta beste kultura bat sartzea, gaur egune orain arte egon den pelotazoaren kultura alde batera ustea, eta alde batera ustea kultura hori egunero telebistetan eta esaten digutena, aberatzei ezin zaie zergari jarriz, aberatzei jartzen bazaie beste batzungan nolabait rebote egingo dute zerga horien, ez da, gezurra da hori,
ez dago besterik Europako iparraldera begiratzea, puntu oso asko gaude presio fiskala Europan ostean, kasuan gainera Euskadin oraindik presio gutxiago daukagu Espainiako ertaina baino, eta Espainiakoa Europako ertainaren azpi-azpiti dago, ezin dugu jarraitolako fiskalidadearekin, neure ustez, eta nire ustez hori da punturin nagusina importantea da diru laguntzak Europatik datozenak, baina importantea da baita aprobetxatzea krisi egoera hau nolabait aldaketa bat egiteko eta jartzeko, gure fiskalitatea jartzeko Europako iparraldeko estatu eskandinavoetan. Zer, errekuperazioz hitz egiten dugunean, hitzen izan da V formako errekuperazio bat, L formakoa, U formako orain, K formako bati buruz ere gara izketan, alegia zartako ondo izan da, errekuperazio txiki bat, eta ondoren, puntu hortatik batzuk gora, lehen ere ondo zeudenak, eta beste batzuk behera, lehen ere, ez zeudenak hain ondo, lehen pobreak ere bazienak, are pobreago izango dira. Hor berriz ere beste porrot bat egoteko arrisko ikusten da? Bueno, egia esan, pentsa ezagun, munduaren evoluzioa ikusten badugu 80. hamarkadara arte, munduak, bigarren mundu gerratik lortu ditugu nolabait ongizaterik egoerarik onenak eta desberdintasunak gehien orekatzea. Eta ordutik ona, azken hamarkadetan, prozesua mundu guztian Europan bereziki eta hemen bereziki zen da nolabait desberdintasunerako bide bat, ezta. Krisiaren barruan zein izango den eragina non joko duen gehiago ikusi egin beharko. Hori ez da bakarrik nolako politikak hartzen dituen gobernu batek, baizik baita gizarteak nola errazionatzen duen, eta baita askotan borondate honez hartzen diren neurriak gero beste ondorio batzu dituzte, eta neurri baten olako krisirik ez dago inoiz, ez dakigu, 102 urte pasadira olako azken pandemia egon zenetik, gripe espainola deitzen denetik, eta ikusten ditugu, norbaitek esaten duen bezala, hori kapitana posteriori, ez da, a posteriori denok dakigu zer egin behar zen bere momentuan, baina inok ez dakiz zer egin behar den aurrerantzean, ez dakigu krisiak nondi nora joko duen eta nolako eraginak izango dituen, izan daitezke zuke aurreratu dituzunak edo beste batzuk, baina ni zer ikusten askorik etorkizunari buruz. Elkarrizketa horretan, aurrekontuen negoziaketa horretan, epe luzeagoko gauzak ere hitz egin behar diren leku horretan, ez edo ari direnak antzaden ez hitz egiten, Iglesias Bildurekin, Mertxe Aizpuruarekin eta Oskar Matuterekin Iglesias presidente erdea bildu da. Ze eskatzeko Bilduri zehazki? Ze eskatzeko, suposatzen dut logikoa denez eskatzeko aurrekontuak apoiatzea, ezta? Eta nolabait, bilera hauek mantendu egin behar direlako, nik uste dut mantendu egin behar delako ze itun bat dagoenean, akordio bat dagoenean, eta badago nolabaiteko akordio bat indar desberdinen artean, oso desberdinen artean, balio izan zuena bere momentuan, bere garailean Rajoy boteretik kentzeko eta gaitzespen mozio bat aurrera ateratzeko, gehiengo hori mantentzea, eta gehiengoak mantentzeko alegin asko egin behar da, lan asko egin behar da, leialtasun asko mantendu behar da, eta askotan txikikeriak alde batera utzi behar dira, eta jakin egin behar da, eta horretarako batu egin behar da asko, hitz egin behar da asko, eta nik uste dut momentu honetan giroa, hau da bere momentuan Rajoy kanporatu zuten alderdien, edo alderdi desberdin artean, nik uste dut giroa naizta beti ari garen ikusten ze problema dagoen, baina nik uste dut oroar giroa ez dela txarra, eta aukera dagoela aldaketa, askotan krisiak izaten dira oportunidadeak eta aldaketa batzuk historikoak izango liratekenak, Estatu Espainolentzat nolabait giro historikoak, lehen esan dizut esate baterako fiskalitatearen, berdintasunaren, solidaridaden zer bat, baina beste bat izango litzateke baita plurinazionalidadena edo posibilitatea estatua egituratzeko beste modu baten. Ez da, orduan, krisia aprobetxatu inbeharko litzateke Espainiaren historian hor baztertuta geratu diren aldaketa batzuk egiteko, eta nik uste dut hortik joan beharko genukela. Ez dakit, esan didazun ez dakit zuzen zertaz hitz egiten dute, ze gauza hauetak izunez, Ez, Bilduk esaterako espetxe politika zer hitz egiten du, eta mai gainan hori jartzen du, ez? Azkenengo aste honetan 5 gerturatze Euskal Herriatzak ez dira, baina pertsona artean 5 gerturatze gertatuko dira, ala iragarri da. Sánchez presidente denetik 2018tik 63 gerturatze izan dira, esan ez guztiek Euskal Herrira, baina gertuago bai. Esan nahi du horrek espetxe politikan dagoeneko aldaketak gertatzen ari direla, esango zenukezuk? Nik espero du baietz. Nizuk esango norainoko aldaketa, ez dagoen aldaketan nik nahiko nukenik bintzatez. Pentsa ezagun krisiaren barruan esate baterako Italiak edo Frantziak 4.000 preso askatu dituztela. Ez dagoen egoeragatik. Hemen ez dagoen olakorik. Orduan, nik uste dut, ni beti izan naiz pizkat presoekiko politikan eta ez bakarrik
politikaren ondorioz preso dauden pertsonena, baizik baita beste arrazoi batzuk gaitik dauden. Politika penitentziarioa nolabait egokitu egin beharko litzateke irizpide humanitario eta arrazoizkoak eta nolabait irizpide bengatiboak alde batera utzi. Da nik uste dut hau importantea litzatekela eta egon beharko litzatekela agendan itunen behar izanik gabe, baina itunen bitartez bada ere, Gaixo larriak eta hiru laurdena beteta dituztenak esaterako. Noski baietz, eta hortik hasita eta alik eta ez dakit errestasun gehienak eman kartzela zigorrak bete dezan daukan helburua. Hau da, helburua kartzela zigorrena ez da bestea jentea bergizarteratzea baino. Hau da, pertsonei askatasuna alik eta gutxien kentzea eta alik eta denpora gutxienean pertsona horiek bergizarteratzeko moduan egon daitezen, ez da. Gero horre, bi argazki egon dira gorteetan, azkenengo aste honetan, gorteetan, Espainiako gorteetan, alderdi politiko asko, independentistak, presoen sakabanatzea eta urruntzearen politika hori, alde batera usteko eskatzen, eta beste bat Gasteizko Legebiltzarrean. Gasteizko Legebiltzarrean Elkarrekin Podemos bertan egonda, baina Unidas Podemos ez da egon, Madrilgo argazki horretan. Horrez azalpen dauka. Bueno, lehen esan dizuan bezala, baten bat baldin badabile txikikerietan edo nik uste dut Podemosek bere jaiotzatik eta berdin Izquierda Unidaren kasuan beti euren historia guztian ez dute inolako loturarik izan bortzakeriarekin eta beti euren eguneroko zereginetan beti egon dela oinarrizko eskubideen defentsa eta bereziki politika penitentziarioaren kontrako ekimenak. Bueno, ez dakit, ni olako txikikeritan initzateke sartuko eta argi eta garbi dago nor ze partetan dagoen eta zer bultzatzen duen eta bai Unidas Podemosen Madrilen eta bai Euskal Herrian helburua da politika penitentziario hori bultzatzea. Horrek ez dauka zerikusirik, suposatzen dut galdetu behazula, baina nolabait zuritzearekin eta aipatzen den zuritze horrekin edo kontu horiekin. Ez dauka zerikusirik. Haintzun egingo dugu zer esan duen Victor Trimiñok, ez da? Alderdi sozialistako gazteen idazkari nagusi izendatu berriak, esan duelako nolabait ere, esan duelako Euskal Herria Bildu zuritzerik ez dagoela halako negoziaketekin, eta aritmetika gainera aipatu du, eta aritmetikarik behiratu gabe ere Euskal Herria Bilduri bide hori etzaiola eman behar. Entzun ingo dugu Trimiño jauna. Debemos estar también enfrente de cualquier intento por normalizar o por blanquear a una fuerza política que sigue siendo incapaz de condenar más de 850 asesinatos y que sigue ensalzando a los terroristas que los cometieron. Ninguna necesidad aritmética justifica tratar como un partido más a quienes desde un punto de vista ético no lo son. Etxeti bertatik dozkio Herri eta Santxeti, ez? Ez da, harritu gintzaituen komentario honek edo? Bueno, ni beti gustatzen zait gehiago autokritika, edo ni oso ezaguna naiz nire alderdiaren barruan autokritika egiteagatik, eta nik uste dut denok egin beharko genukela autokritika bakoitza beretzean eta ez horren beste inoren etxean sartu, ezta. Baina, eta badun jente askok autokritika asko egin beharra arlo horretan, eta ez da eskubideen errespetu ezean edo violentziaren erabilera politikoan. Nik uste dut horren antzeko gauza asko egon direla, ni neuk ez dut inoiz zuritu violentzia politikoa erabili duen inor, esetaren kasuan, ez galaren kasuan, ez frankismoan edo post-frankismoan egondako eskubiden zeetan. Orduan, nik uste dut honetan gertatzen dela da askotan arrazoiak izaten dira arrazoi eta beste batzutan arrazoiak izaten dira aitzaki, ezta? Eta kasuetan nik uste dut arrazoia dela aitzaki. Zergaitik, badodelako sektore batzuk alderdi sozialistaren barruan ez bakarrik gaztea borritza induna, baizik jente asko, Espainia guztian, nolabait susanistak edo felipistak edo deitzen direnak, ez dutena nahi inondik inora eskerrarekin itunik egin edo nahi dutenak beste gehiengo bat eraso sentituko liratekenak edo hobeto sentituko liratekenak beste akordu batzukin, ezta? Eta berezik Euskal Herrian alderdi sozialista hemengo eskuinarekin gobernatzen ari den bezala, askori gustatuko litzaioke baita Madrilen horrela gertatzea eta paktu transversalak egitea Ciudadanosekin eta beste akordio batzutara iristea, baina nik uste dut hor gaurko gobernuak dituen itunak errespetatu beharra daukala, nik uste dut leialtasunez jokatu behar dela, eta ez bakarri lehen esaten dizuna, igual batzuk egingo dute hori momentuko konvenientzia delako, baina nik uste dut konvenientzietatik edo momentuko zirkustantzitatik aparte, nik uste dut epe luzera begira, ez dakit, nik uste dut hor badagoela
ez dakite, zer historikoagoa edo importanteagoa dena, gauza batzuk egin daitezkenak lehen esan dizunan bezala nolabait Espainiako historian katzean utzi dituen gauza batzuk aurreratzeko bai elkartasunaren aldetik eta baita pluralitatearen aldetik eta baita pluralitate nazionalaren aldetik, eta nik uste dut hor badagola zer egin, eta nik uste dut olako kritikak egitea momentu honetan hartu behar diren bezala, eta arrazoietatik aparte, eta ni neu ez nau inoiz, edo naiz inoiz egon inor zuritzearen alde, ez inongo violentzia ez baten ez bestena, ez inorena, baina hasiko bagina betoak jartzen denon artean, kentzen baduzu Podemos bera, Eusko Alderdi Jeltzalea eta alderdi txiki batzuk, Eusko Alkartasuna, Ezker Batua, Ekuo edo alderdi txiki batzuk kentzen badituzu, hemen mundu guztiak dauka nora begiratu. Ez da orduan, nik uste dut beti egin behar dela bakoitzak bere etxearen barruan autokritikak hasi eta inori gauzak gehiegi leporatu gabe, leporatu egin behar dira, baina lehenengo norberet ezetik hasita, ez da. Aurrekontu negoziak eta hasi gara izketan, Arantza Tapia ere izan zen pasaren ostialean gurean sailburua. Eta ark ere galdera bat utzi zizun, aurrekontu negoziak eta horietan, negoziatzeko dauden, esango nuke, familia desberdinen artean edo, Tapia sailburua. Bateragarria izango dena, adibidez, Ciudadanosekin adostea, eta beste alde batetikan, Eskerra edo EH Bildurekin adostea, bi sozioek bi leku desberdinetan ari dira, eta ia hori nola ikusten duen beak. Bueno, hor Podemosen ikuspegia beti izan da diferentea Eusko Alderdi Jeltzalean, ez da. Eusko Alderdi Jeltzaleak beti planteatu du edonorekin negoziatu daitekela, esate baterako gaur egun ditugun presupuestoak, Monteroren presupuestoak, Montero eta Aitor Estebanen presupuestoak dira. Hau da... Montororenak. Montororenak, parkatu. Montororen presupuestoak. Pentsatzen du hori iztela aukera izango, hori bide matea, ez da? Orduan, Eusko Alderdi Jeltzaleak berdin paktatzen ditu aurrekontuak berdin eskuinarekin, eskerrarekin, edonorekin. Bueno, gure kasuan ez da hori, gure kasuan gu selektiboagoak gara norekin batzen garen, eta zertarako batzen garen, eta guk argi eta garbi daukagu estatu eredu bat nahi dugula, eta gizarte eredu bat nahi dugula, eta beti itunak egingo ditugula ez bakarrik ateratzearen, etekinen bat, baizik lortzearen, bideatzearen gizartea, eta estatuaren funtzionamentua gure helburuetarantz, eta kasu horretan argi eta garbi dago momentu honetan zabaldu daitekela beste alderdi batzukin akordioak izatera, baina oinarrizkoa izan behar dela mantentzea leialtasuna, mantentzea batasuna, nolabait gaur egun gobernua mantentzen duten indar desberdinen artean, eta bere momentuan balio izan zutenek aprobetxatuz nolabait momentu baten Eusko Alderdi Jeltzaleak kendu ziola edo kendu ziola apoioa Rajoiri, hor gertatu zen oportunitate historiko bat, eta guk jarraitu nahi dugu aukera historikori horretan sakontzen, ez da. Eta bukatzeko, Uriarte jauna, badakigulako Madrilera ere joan behar duzula, eta tarte horregatik aurre amarragoi gutxiterako bukatu nahiko denuke elkarrizketa. Arkaiz Rodríguez entzat legebiltzarkidea bera, Gasteizko parlamentoan, sortuko idazkari nagusia ere bai, galdera bat uste nahiko denuke. Bueno, galdera ustekotan nik esango nioke ia zer egongo litzateken prest edo zertan uste duen lagundu dezakela edo ze pausu eman daitezken albideratzeko alik eta lehen euskal gizartearen normalizazioa eta euskal gizarteak ezker eskuin arteko joko normalizatuan sartzeko ze posibilitate dagoen egiteko eta nirek ere nire burua ematen diodanez, uste badu besteok zozetan lagundu dezakegula, ja zertan lagundu dezakegun besteok. Balaxa ingo dugu galdera, Arkaiz Rodríguez bihar. Roberto Uriarte, Unidas Podemosen diputatua, Espainiako Gorteetan estimatu da Euskal Telebistara etorri zana, eta nahi duzun arte. Mila esker Severien. 19 minutu